Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, Euskaraz tropikoetan izeneko solasaldia izango da, Joseba Sarrionaindia eta Oihane Amantegi Uriarte idazleen artean. Beñat Sarasola, jaialdiko aholkulariak gidatuko du solasaldia. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada Euskaraz tropikoetan, entre el escritor Joseba Sarrionaindia y la escritora Oihane Amantegi Uriarte. Modera el encuentro Beñat Sarasola, asesor del festival. Bueno, arratsaldeon guztioi, nik uste guretzat plazera handia dela hemen egotea, ore handi bat ere bai, Oihane Amantegi eta Joseba Sarrionaindiarekin. Solasaldiaren tituluak esaten du, gutxora eta gero hitz egingo dugu, izango da solasaldiaren abia puntua edo, espazio literario ez eta arituko gara, tropikoetan, euskeraz, fikziozko espazioetan idazteaz, baina horren aurretik, jake Joseba Sarrionaindia hemen dugun, eta hau 18. edizioa da, eta lehenengo aldia jaialdian dagoela, deno dakigu motiboengatik. Galdetu nahi nion, pixkat solasaldian sartu baino lehen, galdetu nahi nion, badakizue 80etan eta Poch bandako kidea izan zen, Joseba, eta han ibili zen, okerrez banaiz Arriaga antzokiaren azpietan, kafetegietan eta biltzen ziren Rupert Dorica, Bernardo Atxaga, Jose Mari Iturralde eta beste batzuekin aldizkaria prestatzeko eta hori 80etan zen. Eta orain hemen gaude Indautxun, Alondegi Zarrean, orain zentro kultural bat den leku hontan, jende mordoa aurrean duguna, euskeraz, eta pixkat nahiko distiratsuak diren foko batzuen aurrean. Eta galdetu nahi nizun, 40 urte baino gehiago pasa ondoren, bi irudi horien arteko kontrasteaz, edo ze sentitu duzun, edo ze pentsatzen duzun, zer datorkizun burura. Ni sasiarretan 18 urtekin, 19 urtekin, Bilbora etorri nintzen soziologia ikastera, eta Pot banda sortu zenean, guk hizkuntza debekatu batekin gentozen, mendiko hizkuntzarekin, ezta? Eta gu normalen Kantabriko deitzen Santa Berna baten batzen ginen. Arriagara hasi ginen joaten, indigenak jauregi kolonial baten lehenengo zer batera sartzen diren moduan, ezta? Eta, niri tokatu zitzen, Arriagan egotea, hola leku aristokratiko batean, Indautxuko komisarian ere bai, torturatu ninduten 9 egunez emintxe bertan, gaur ikusi dut olago kartela handi bat hor. Eta, 40 urte ondoren den aldatu da, ezta? Eta, niretzat pixkat harrigarria da, bueltatu nahi zenean, euskal literatura rekonozimiento izatea, eta euskera normalizatu da, eta, beste estima bat izatea, baina hor badago, ez dakit, ni duda bat, ez da, arriskutzat ez pagaituzte hartzen, igual da guk egiten duguna eta esaten duguna intrascendentea dalako, eta igual kasurik ez digutelako egiten, ez da? Osondo. Esan bezala, hasiko gara pixkat solasaldiarekin, planteamendua hasiera izan da pixkat, bi autoren lan batzuetan edo, espazio literarioak nahiko antzekoak direla, espazialki, hau da, Oihane Amantegik Ibaiertzeko ipuinan eta Kaio Hueson gutxi gora bera, estatu batuaren hegoaldean edo kokatu zituen, Kaio Hueso Irlan ere bai, eta Josebaren lan batzuetan edo, badakigu, eta Amerikak ere espazio garrantzitsua izan dela.
Eta kointzidentzia hortatik abiatuta galdetu nahi nizuen, zuen kasuan nola iritsi zineten espazio horietara, ze segurazki motivazio eta zirkustantzia ezberdinengatik izan zen. Ze askotan kritikari bati entzunion, literatura aztertzen denean, askotan espazio literarioen gaia beti alde batera uzten den gauza bat izaten dela, ez? Askotan gehiago ikertzen dela pertsonaien inguruan edo tramaren inguruan eta horrelako gauzak, eta espazioak batzutan ematen dura alako eszenatoki estatiko bat dela, ez? Baina ordea askotan eragina izaten duela liburuan bertan edo dena delakoan. Eta pixkat hortik abiatu nahi nuen, zuek nola iritsi zineten espazio horietara, kasuan kasu, eta, Oianen abili mauzu zer horrek hasi. Bueno, ni ailegatu nintzen, Ibai Ertzeko ipuinean espazio horretara nahiko baldintzatuta liburuaren idazketaren hasieran egin nuen aukeraketa batengatik, ez? Eta egia da, Ibai Ertzeko ipuina pixka bat sortu zela liburuan ja agertzen den bezala Van Morrisonen abesti bati tiraka, ez? Tupelo joni abestirik gabe, ez litzateke existituko Ibai Ertzeko ipuina, ez? Orduan, idazketa prozesuaren hasieran asko entzuten nuen abesti bat zen, pixka bat liburua sorrarazi duena, ez? Eta orduan, abesti horretan hitz egiten da, maitasun historia bat da, ez? Betiko maitasun historia bat, Van Morrisonek idatzi zuena oso maite minuta zegoen sasoi batean, ez? Eta orduan hitz egiten du bere maite horren inguruan, ez? Tupelo estia bezain gozoa dela edo, ez? Eta zer gertatzen da, tupelo estia bakarrik sortzen dela, tupelo estia egiten da tupelo loreetatik, ez? Eta tupelo loreak bakarrik hasten dira Georgian eta Floridako iparralde inguru horietan, ez? Orduan noski banik ja hain presentzia handia eta hain garrantzia handia eman nionez abestiari berari, ez? Orduan erabaki nuen ja kokalekua ere izan behar zela hori, ez? Eta orduan horra nintzen pixka bat ikerketa egiten eta topatu nuen Ibai hori, ez? Inguru hori. Eta gero Ibaiak ere bere sonoridadea dauka, ez? Eta bere sonoridade hori dauka. Eta hor kokatu nintzen oso modu naturalean. Eta gero egia da, izan dela asko egin didaten galdera bat, ez? Zergatik jo izan dudan horretara. Eta nik oso inozente ezaten dut, lehenengo liburu horretan horregatik izan zela, ez? Eta gero Kaio Wesson gertatu zen, pixka bat izan zela, ez da bigarren parte bat inondik ere Ibai Ertzeko ipuinarena, baina bada, igual Ibai Ertzeko ipuinari tiraka idatzitako beste liburu bat, ez? Eta orduan ezakit oso modu naturalean edo, eskatzen zuen eraberean epeltasun bat, ez? Eta bi historiek eskatzen zuten horrelako atmosfera bat, oso epela zena, oso humedoa zena, oso umela zena, oso beroa, ez? Eta lehenengoaren kasuan gainera Ibai bat eskatzen zen, ez? Eta gero hori heriotzarekin jolastu izateko Ibai horrek ze aukera ematen zidan, ez? Orduan hori oso baldintzatuta, niretzat oso baldintzatuta, baina gero jada oso modu naturalean bizi izan dudala bertan kokatu izanan nire historiak. Zure kasuan, Joseba, imaginatzen, beste bide batzuetatik, pentsatzen nahi nez batez ere lagun izoztuan, agertzen den espazio. Bai, nire ustez gaia, igual, hobeto ulertzen da, zera, hasierako gu idazten hasi ginenean, ubikatu ezkero. Eta guk orduan bageneukan, oraindik euskera batua sortu gabe zegoen, eta bagenuen, debekuetatik, eta bagenuen hizkuntza dialektal eta oso baldartu bat ezkeneukan zera, eta sortu nahi genuen hizkuntza literario bat, ezta? Euskera batuari ere, euskera literarioa deitzen zitzaion, ezta? Eta hori, guk hizkuntza euskera literarioa sortzeko irrealitatera joan behar ginen. Realitatea zen, geneukan realitate desastrosoa, eta ni alfabetatu nintzen 15 urtekin, gau eskola, metzetan edo biltzen ginen gau eskola horretan, Bilbora etorri ginen, Bernardoren liburu bat argitaratu genuen, Etiopia, utopia hitzarekin jolasten ginen,
Orden, irreal militantzia politiko antifrankista ere urte horietan ja oso irreala bihurtu zen. Eta nire ustez, utopia eta irrealitatearen bidera sartu ginela, ezta? Eta euskera literario egiteko orduan, mundu irrealak imaginatzen hasi behar izan ginela. Da nahi bentsa lehenengo ipuinak, Maili Indazu Kamamila, hau Stephen Cranen izen protagonista baten izena hartu, eta hori, New Yorken ubikatzen zen, beste ipuin bat Txinan, eta gu, nire ustez, behartuta gunden, irrealitate horretara, ezta? Termino linguistikoetan, euskera dialektal eta baldartu horretatik, euskera literario batera sartzeko, eta termino literarioetan ere, nahi genuelako, estetika bilaketa baten ari ginen, eta unibertsalitate bilaketa batean, ezta? Eta orduan termino literarioetan, euskera literario homologable bat behar genuen. Eta, klaro, irrealitatea behar genuen, nire ustez, momentu hartan, idazten genuen edozer idatzita irreala zen, ezta? Eta errezena homologable, unibertsaltasun izateko, zen Parisen ubikatzea gertaerak, jaz genuen hizkuntza problema gainditzen genuen, eta hori. Eta nire ustez izan zen, itzulpena bezala, lehenengo rekurso literarioa, ezta? Eta gero, ja esan dezagun, espazio realago eta arantzere egin zenuen, zure lanetan geroago. Nire ustez, nire bentsat, nire ideia, eta nire ustez, orduan idazten hasi ginen denon helburua zen, euskera hizkuntza literario bat bihurtzea. Zentzu linguistikoan eta zentzu literarioan, ezta? Literatur homologable bat egitea beste hizkuntzetakoa bezala. Eta modu mirakulu bat bezala, oso lau mende tardatu ondoren, ortografian ados jartzen, 15 urteetan edo lortu zen euskera batu bat, euskera idazkeraren 0 gradu bat, Bartesek esaten zuen moduan, euskera batu bat, eta euskera literatura homologable bat, itzulpen literario bere landu zen, eta nire ustez lortu genuen mende amaitu orduko jabagen aukan hizkuntza transitable, habitable bat, ezta, literaturan. Eta ni bentsat hizkuntza hori sortzeko aleginean ibili nintzen, eta pixkat mundu irrealetan da, lenguaje irrealekin. Gero nik urte asko pasatu nuen, kontaktu hori gabe Euskal Herriarekin, rekuperatu nuenean, mende bukaeran, harritu nintzen, hasi nintzen Euskal literatura irakurtzen, da, harritu nintzen, idazle pila bat zegoelako, euskera, lenguaje literario hori lortuta genuela, eta hori, euskal literatura homologablea zela, eta beste hizkuntzetakoaren maila zeukala, ezta? Zorionez, eta ni 20. mendean, 2000-tik aurrera behintzat, nire helburua edo aldatu zen, nire hizkuntza aldetik ezin dut ez erraportatu, ezin nuen ez erraportatu, eta gai errealetara edo arazo errealei buruz hausnartzera. Bintzat nire intentzioa izan zen aldaketa. Zure kasuan oiane, lehen aipatzen genuen, aditu gara izketan, eta gertatu izan zaizula inoiz, zure historiak kanpoan kokatuak, atzerrian kokatuak, eta irakurlaren batek esan izana, edo interpretatu izana pertsonaiak euskaldunak direla. Euskaraz egiten dutenez, interpretatu euskaldunak behar zutela izan ezinbestez, ez? Ezakit horren inguruan pixkatu nire baduzu. Bai, nik hori lehen esan dudan bezala, ez? Oso natural bizi izan dut aukeraketa hori, ez? Eta Josebak esaten duen irrealitate horretatik ez, nire saltoa igual izan da, behar nuela, suposatzen dut, Ibai Hartzeko ipuinean edo abstrakzio punto bat, ez? Nire historia hori idazteko, ez? Ez nuen
oso koordenatu gutxi behar nituen, ez dakit, neukan sensazioa kendu egin behar nuela asko, eta orduan abstrakzio puntu bat behar nuela kontatzeko historiak eskatzen zidala nolabaiteko abstrakzio puntu hori, ez? Eta abstrakzio puntu horretan interpretatu ahal izatea norbaitek Georgian bizi den bikote gazte batek bertan euskaraz idatzitako historia bat izatearren euskal jatorria izan behar duela, nire oso kuriosoa egiten zait, ez? Osea, eta uste dut askotan hitz egin dudala ingurukoekin, edo nola ez garen, ez diogun gure buruari baimenik ematen, euskaraz imaginatzeko, bueno, ez, azkenean hau da, honetaz hitz egin behar genuen pixka bat, ez, nola euskarenak ez diren lekuetan inkapazak garen euskara imaginatzen, ez, eta nola gehitu behar diogun hori, ez, bikote euskaldun bat, eta karo, niretzako bikotea, bueno, ez dakit, ez da euskalduna, ez, bertakoa da, baina bertan gertatzen den historia bada, eta euskaraz idatzita dagoena, ez. Zer gertatzen da, nik uste dut, askotan galdetu izan didatenean ere hori zergatik eta ez, zergatik lekuarena, karo, gauza bat da, egia da, karo, Ibai Zabal izango balitz Oklojone, oso historia diferentea izango litzatekeela, ez, atmosfera aldetik eta beste gauza askoren aldetik, ez. Baina, hori, azkenean, Ibaiak egiten duen hori ez, zuk sortu egin behar duzula, izan dezakezula oso eszenario jakin bat edo oso kokapen geografiko jakin bat, baina gero eszenario literarioa sortu egin behar dela, ez? Eta hori Errenterian, eta Kaio Hueson, eta edonon gertatzen dela, ez? Eta zuk kokapen geografiko jakin bat izatearren horrek ez dizula berez ematen historiaren kokalekoa, zuk hori ambientatu egin behar duzula, ez? Eta horretan ere badagoela lan bat, ez? Eta egia da, Kaio Hueson igual oso errazagoa izan zera niretzat, ni bertan egon nagoelako, eta igual kaleak eta oso nombratuta daudelako eta ez, baina Ibai Ertzeko ipuinaren kasuan oso sortuta dago eszenarioa, osea, sortutako eszenario bat da, ez da konkretua, ez? Eta nola azkenean kokapen geografikotik aparte lortu egin behar den eszenari hori eraikitzea, ez? Kaio Hueso liburuaren hitzaurrea idatzi zenuen, Joseba, igual kontatu dezakezu pixka nola sortu zen hori, eta zakiko gogoan duzun Kaio Hueso irakurri zenuenean, giro hori baten batek aipatu izan du, Kuba eta inguru tropikoko giro hori edo gogorazten duela, ez dakit nola bizi izan zenuen hori. Bai, ez, Xabier Mendigurenek proposatu zidan, Kaio Hueso isla eta, mila historia entzun ditute Kaio Huesori buruz, eta, oso hurbila egin zitzaidan gaia eta Kubako giro bera dau Kaio Hueson, ez da, kubano izan zen hasieran, eta, gustatu zitzen, atmosfero hori giro hori novelan ikusten dana, eta, Zuko janen nola jasotzen goratzen duzu, hitzaurrea. Ez dakit, ordurako Euskal Herrian ez dakit bizi zinen edo, baina, zen duten elkar ezagutzen. Nik bai ez izango nuke, bai. Hori, nire sorpresaz eta eskerronez, ezkenean hori Xabierrek esan zidan hori Josebarekin hitz egin zuela, akordatu zitzaiolako, Kaio Hueso irakurri zuenean akordatu zitzaiolako Josebak idatzitako ipuin bat, edo horregin zuela nolabaiteko lotura berak ez, eta eta orduan hori Kubatik eta Sevilelako Joseba ez, eta polito, karo, ez dakit oso eskerronez ez, horrelako hitzaurre bat izatea. Lehen Josebak aipatu du, itzulpen gintzaren gaia, ez, askotan azken urteetan eta aipatzen den zerbait da, ez, euskarazko itzulpen gintzak zelako aurrera pausoa eman duen, eta Josebak aipatzen zuen, ez, hizkuntza euskara literario baten sorkuntzan zelako papera izan duen. Eta igual, interesgarri izan diteke, justu pixkat sakontzea gehiago, edo horren inguruan, ez dakizuek nola bizi izan duzuen beste erdaretak
idatzia diren liburuak euskaratzearena, irakurtzearena, eta beste referente batzuk ekartzearena euskal literaturara, agian zugandik hasi gaitezke, Joseba, pixkat kontrastean, lehen aurreratu duzun hori, ez? Garai bateko itzulpengintzaren egoera, eta zer horrek ere itzulitatokoak zera, bersionatutako gauzak ere egin zenituen garai batean, orduan nola ikusten duzun evoluzio hori edo? Itzulpena guretzat oso importantea zen. Normalen gotatzen da euskal literaturaren historia, edozein literaturaren historia bezala, kronologikoki, historia horren barrutik, ez da? Gure kasuan, nire ustez ez da horrela izan. Kultura minorizatu bagara, eta gu normalki, igual azkenengo 40 urtetan, ez da horrela izan, baina guk gu erderatik gatoz. 15 urtetin euskera alfabetatzen hasi nintzen, eta literatura irakurtzen nuen espainolez, edo frantsesez. Eta gu erderatik gatoz, eta gure literatura kanpokoa zen. Eta guretzat euskera sortzea eta itzultzea gauza fenomeno berbera zen. Ez gento zen euskal kultura batetik eta momentu batean itzulpena normalean eskema ikusten da moduan. Guretzat euskera sortzea eta itzultzea espainoletik, euskal erdal kultura gento zen, fenomeno bera izan zen. Eta nire ustez, gu gure baliabideekin, 70ko hamarkadan, bertsioak egiten genituen. Ez zegoen itzulpen gintza, oain inteligente artifizialak eta egiten dugu, gu ez ginen izten ezerta. Eta, orduan, itzulpen gintza orduan oso beharrezkoa zen. Eta nahi genuen, guretzat literatura berez izan bar zen pixkat irreala. Existitzen ezen hizkuntza bat sortzea zen helburua. Genituen dialektoak ez ziren nahikoak eta hizkuntza nahiko baldartuta. Orduan, euskara batua, euskara literarioa eta itzulpena guretzat gauza fenomenoa oso antzekoa ziren. Nire ustez, arrakasta itzela izan zuen gure belaunaldiko lan horrek, itzulpen gintzak, euskara batua bera izan zen oinarria, eta ni momentu honetan faltan botatzen dut gauza bat, Orduan, guri ez zitzaigun gustatzen euskara izatean mendiko hizkuntza. Iruditzen zitzaigun bazterketa bazala, eta euskara hitz egiten zuen baserritarrak, arrantzaleak, artzainak, eta guk euskara nahi genuen hortik atera, hiritartu, modernizatu, unibertsaldu, hori. Orain, nire ustez, 40 urtetan fenomeno harrigarri bat gertatu da, lehenengo sektore, sozioekonomiaren lehenengo sektorea, baserri mundua, arrantza mundua, artzaintza, desagertu egin da. Euskara nagusi zen espazioa, desagertu egin da. Eta daukagu euskara urbano, moderno, neutro bat, eta nire literatura gaude goera arraro batean, edozein liburu euskaraz argitaratzen da, deitzuli egiten da automatikoki espainolera batez ere, alderantziz ere bai, eta nire ustez badaukagu salvajismo falta apur bat, naturaltasun falta apur bat, eta nire ustez euskerak, hizkuntza bat ez da beste hizkuntzen itzulpena. Hizkuntza bakoitzak interesgarri izateko eta motibatu izateko eukin bar dau zerbait propioa. Eta
Eta nire ustez, badaukagu problema, itzulpena oso ondo dago, hizkuntza diferenten arteko harremana oso ondo dago, baina nire ustez, momentu honetan nire ustez, Euskaldunek galdu dugu monolinguismoa, nire ustez gauza oso grabea da. Galdu dugu, ikusten dut herri batzutan zelan dago kartel badago, hemen euskeraz egiten da. Mea sartzen zara edozein herritara, berdin elantxobe edo edozein herri, eta erderaz entzuten duzu euskeraz baino gehiago. Eta nire ustez, lehen mendik gitarragoak ginen, salbajoagoak, primitiboagoak, baztertuagoak igual, de ignoranteagoak, baina geneukan autonomia pixka bat, indigenaren autonomia, orain daukagu jende kulto eta moderno eta unibertsalaren dependentzia zera. Ikusten dut, Euskaldun moduan, euskeraz egiteko arrazoi internoak, ahulduta. Da literaturan ikusten dut, hori guk egindako lanaren alderdi negatibo bezala, ikusten dut, ez dakit, 15 urteko, 16 urteko gazte batek, zertarako ingo du euskeraz, beste edozein hizkuntzan egin daitekeena, beste hizkuntzetan baldin badago, eta autonomia falta bat. Nire ustez, Euskaldunek zerbait egin behar dugu, beste hizkuntzetan ez dagona. Beti esaten da, literatura da itzuli daitekena, baina badago ez dakit kritiko bat esaten duena, literarioa, hizkuntza literarioa da, itzuli ezin daitekena hizkuntza batetik bestera, ez da? Ja, begira, nik uste dut, igual Josebak esaten zuena ez, nola momentu batean ibili ziren hori ez, Euskara estandarizatua sortzen eta Euskara literario hori sortzen ez. Eta ez dakit niri iruditzen zait, sentsazioa daukat, azken, publikatu direla igual, azken urtean, eta ez dakit uste dut adibide garbiena igual izan daitekela Miren Amurizaren Playback, ez? Pizkat buelta dagoela salvajismo horretara, ez? Osea, dagoela intentzioa begira, lortu dugu, ez? Badaukagu euskara bat pasatu dena unibertsitatetik, pasatu dena esparru akademiko guztietatik eta ez? Eta beste parametro batzuetatik edo ez, orain goazen jolastera. Eta nik uste dut, Uxue Alberdik ere pizka bat heteron egiten duela, ez? Eta Mirenek nik uste dut, igual lortu duela, berriro ahoskotasunera gerturatzea, euskara oso ondo zainduta, aldi berean ez, baina ahoskotasunetik oso gertu, eta ez dakit igual generazio baten oso representatibo ere, ez? Baina esperantza hori ere, ez? Hizkuntzarekin pizka bat kategorik ez dakit nola esan apurtu edo ez dakit, malgutasun pizka bat eman, edo jolasteko aukera gehiago ematea eure buruari ere ez. Eta uste dut, ez dakit, nik Mirenen Playback irakurri dudanean, ez dakit, iruditu zait, oso ariketa polita, oso ariketa inteligentea, ez? Eta oso beharrezkoa, igual ere bai, ez? Zuk esaten zenuen horretatik. Baina ustez, bere alegin hori, orain egiten du, institutoko euskerarekin, basan, giro ruralean, baina badago alegin hori, ez da, hizkuntzak, izatea doinu bat edo kolore bat edo ez dakiz zarra. Lehengoan egin justu hemen izan genuen Lizar Begoñarekin, eta aipatzen zuen gauzetako zen, berak ikusten duela postu hori liburutik liburura bere espezifikotasunean, alegia ez duela berak inolaz ere planteatzen hori gauza orokortu bezala, eta horren arira ez, bietan ikuste ahozkotasun hori sartzen duela, baina bat basean modu batean eta playbacken beste batean, eta hor dago lanketa
oso interesgarri alde horretatik, ez? Lehen Josebak aipatu duenaren beste kontu baten harira, ez? Alegia, hitzen dugu itzulpenaz, baina baita euskaratik beste erdaretara itzultzearen gai horren inguruan. Zure liburuak itzuli aldira beste hizkuntzetara? Nire liburua lehenengoa itzulita dago eta orain bigarrena itzultzen ari dira, baina itzultzen ari dira galegora. Galegora? Biak galegora. Biak galegora, bai. Osea, espainola nolabait saltatu da, osea, espainol itzulita daude biak espainolera, baina publikatu gabe daude. Eta, en cambio, espainoletik gero, bueno, ez euskaratik galegora itzuli dira, ze Isaac Xubinek egin zituen itzulpenak eta bi hizkuntza kontrolatzen ditu, eta bai, euskaratik galegora itzulita daude oraingoz. Eta nori ikusten duzu auzi hori, alegia, euskeraz argitaratu zure lana, eta gero beste hizkuntzetara argitaratzea, eta gero Josebak aipatu duen horren harira, ez? Ematen duela, ezinbestez automatikoki gaztelera itzuli behar dela, horrek sortzen dizun homologazioa eta dena delako batik. Zu nola bizi duzu hori edo? Bai, ez dakit, nik igual oso esperientzia mugatua daukat oraindik, ez? Eta zentzu horretan ez daukat oraindik igual ideia oso garatua zentzu horretan, baina bai, badagoela, igual Josebak esaten duen hori, ez? Nolabaiteko urgentzia bat behin liburua sartzen denean, bale, eta orain aparte sei bilbide egingo du, ez? Osea, ez balitz bezala nahikoa egingo duena, euskaraz egingo duen ibilbide horrekin, ez? Hasi beharko bagina bezala pentsatzen, automatikoki euskaraz egiteaz gain, noraino eraman nahi dugun edo, ez? Eta, bueno, horrek, karo, zer pentsatu ematen du, ez? Azkenean, zuk euskaraz idazten duzu, euskaraz idaztea erabaki duzulako, euskararako idaztea erabaki duzulako, ez? Eta ez dakit, niri adibidez, gero, galegora itzultzea oso polita egiten zait, ez? Eta beste hizkuntza minorizatu batean, ez? Gutxiagotu batera, salto hori egitea, eta joan alizatea Ibai Ertzeko ipuinarekin edo Kaio Huesorekin Galiziara, ez? Gero horrek ere gauza polit pila bat ekartzen ditu, ez? Norberaren, eta gero disfrutatzen duzu itzulpen prozesuan itzultzailearekin lan egin dezakezunean ere, ez dakit oso aberatsa egiten da, niri, bueno, aberatsa egiten zait, ez? Baina interesgarria egiten zait Josebak planteatzen duen hori, ez? Azkenean nola, gero, bueno, lehen esan duenaren aritik pixka bat, ez? Zuzte esperientzia izan duzu, Joseba? Bueno, nire liburu itzuli dira, gallegora, katalanera, espainolea, baina, bueno, ni pentsatzen dudana, esate bateko nire lehenengo liburu, ez da, narrazioak, nahiz hemengo bat, nire uste, nik nituzke itzuliko. Ze nire asmoa zan lenguaje literari bat sortzea, nik eraren batean erderaz, gaztelaniaz, frantzesez, eta irakurtzen nuen sortzen nuen, literatura homologable hori egiteko eta lan bat izan zen. Eta nire ustez, liburu horiek erderaz fiziozko liburuak ez dute zer pintatzen. Ez dute, itzulpenan nire ustez, itzuli dira, ez? Eta, bueno, igual ez dago ondo esatea, baina korreta, nire liburuak nituzke itzuliko, eta behintzat gehiena, fiziozko gehiena nituzke itzuliko, ze nik ikusten ditu beste hizkuntzetan dauden idazleak, eta ni bat emate galdetu ezkero, zer irakurriko zenuk gaztelaniaz, ditut 1000 idazle, 5000 idazle, osea, ni nire liburua aholkatuko nuke azkena. Osea, enuke aholkatuko. Orduan, ze salbuespen dago, nire kasuan behintzat, nire liburuetan itzuli izan Mamoroen liburua. Ezta? Eta aipatzen dut, pixkate esplikatzeko gauza bat. Moroen liburua nik genuen nahi itzuli, ze, gau, 800 orrialde zituen, 7 urte pasatu nituen gaixotu nintzen idazten, eta pentsatu nago berriz sartu
sartu beharko naiz mundu horretan. Baina egon zan mutil bat, Barakaldoko mutil bat, itzulpen bat egin zuela, ze editoriak eskatuta, sari eman zioten liburuari, prentsan atera zen, eta orduan hor trabatu behar izan ginen. Bueno, mutil honek, Javier Rodríguezek egin zuen itzulpen literal bat, liburuarena, eta hasi zen bidaltzen nik korregitzeko. Korregitzeko orduan, hor ja zen hizkuntzaren problema, baizik, eta ideien problema. Eta nire ustez, literatura da interlokutore batekin daukasun komunikazio bat. Eta, fikzioan, poesian, sentimentalidade bat, baina, ensaio batean dago beste gauza bat, konzeptuak, eztabaida bat dago idei buruz. Eta zer gertatzen zan, nire ustez liburu horren itzulpenarekin, nik euskeraz idazterakoan liburu hori, neukan interlokutore euskaldun bat, tipo euskaldun, prototipo bat, euskalduna, intelektuala, universitario bat, neukan interlokutore moduko bat komunikazio horretan. Eztabaida izan ziteken zer batean. Erdal itzulpenean, ja interlokutore hori diferentea zan. Zan espainola, Espainiako intelektual bat, universitario, Madrileko intelektual bat, eskerrekoa edo behintzat idea pixka bat irekiko persona bat interlokutore hori. Baina nahi gauza diferentea kontatu behar nizkion persona horri, ezta? Eta orduan, Javier Rodríguez honek bialtzen zidan testua, eta ni hasi nintzen boikoteatzen itzulpena, ze, klaro, gauza diferentea esan behar nizkion irakurleari. Orduan, itzulpena bukaeran, eta torturatu nuen gizajo hau Javi, eta 200 pagina gehiago zituen, ez bigarren erdal irakurlea tontoagoa delako, baizik eta beste parametro batzutan mugitzen delako, ideia mailan batez ere, hor violentzia kolonialen gaia aipatzen da, baina violentzia orokorrean, da gauza bat mundu guztia bizidana estereotipoekin dori, da sakondu ezkero, mila esplikazio behar di, hizkuntzen gaia planteatzen da, propiedadearen gaia, lurraren propiedadearen gaia, gai, hori, 200 liburu gehiago, kulturismo egiteko, kulturismo boskiloko liburu bat, kilo bat gehiago erderaz, baina nire ustez ejemplo hori nire ustez interesgarria da, nire ustez itzulpena egiten denean, beste hizkuntzan, eukin behar da, ni behintzat, behar dut, behintzat posi sentitzeko motibo bat zergatik beste hizkuntzan, ezta? Eta nik, lan hori egin da gero, liburua aldatu behar izan nuen kontenidua, ezta? Beste liburu bat egin genuen eraren batean, ezta? Eta nire ustez itzulpena nire ustez, kultura bakoitza badauka bere mundua, ezta? Eta gu bizi gara multikulturalismo ideia arraro batekin. Charles Peguik esaten zuen inor ausartzen estan gauza bat. Charles Pegui intelektua idazle frantsesak esaten zuen, berak sekula ezuela irakurri libururik frantsesez ezik. Berak liburu guztiak, munduko intelektual gehienek, kendut euskaldunak eta bretoiak eta hori, euren hizkuntzan hitz egiten. Arabek mundu guztia ezagutzen dute eta unibertsala dira, arabez bakarrik. Eta espainolak unibertsala dira, espainolez bakarrik irakurtzen dute Faulkner, espainolez, eta Ulises, espainolez.
Eta gau, Euskaldunak ez daukagu privilegio hori. Da guk, bai, euskeraz, bueno, ez gara unibertsalak euskeraz, orduan, espainolez izan behar dugu unibertsalak, zera, eta, bueno, ni ustez, itzulpenaren gaian, ni ustez gai horiek planteatzen dira, eta da gai komplejua. Ez da normalean hartzen da, itzulpena bai munduko oso hauerena da, komunikazioaren sinonimoa delako, eta perfectoa, baina guretzat, nire ustez da gai fuerte bat. Bai, eta gero, bi direkzioetan igual planteatu daitekena, ez? Azkenean, euskaratik erderara itzultzen dugunean, baina, karo, erderetatik itzuli izan direnean hitz egiten zenuena, ez? Follner, uste dut, Asungarrikanok itzuli zuela euskarara, ez? Eta azkenean, azken urteetan, zuek egindako saiakera haietatik, ez? Karo, profesionalizatu dela ere igela sortu zen, ez? Pamielak ere pila bat itzuli du, ez? Igela horretan espezializatu da, pasazaite ere bai, ez? Eta zuk diosuna, zentzu horretan, ez dakit privilegio ere badela, euskaraz izatea kanpoko hori, ez? Follner irakurri, eta nolako, ez dakit, nolako lanak egin diren zentzu horretan itzulpen gintzan euskarara ekartzen, Follner bat edo, ez? Oentxe, aste betez da barkatu, Homero Odisea argitaratu dutela, ez? Euskeraz, Matias Mujekaren itzulpenarekin, beste adibide bat, ez? Eta, pixka gaiz aldatuz, Oiane, galdetu nahi nizun baita ere, lehen Joseba aritu da hizketan, lara horietan eta nola hasi ziren beraiek euskeraz idazten. Zure kasuan, 2020an edo hasi zinen gutxi gora bera argitaratzen zure lanak, ja beste egoera testu inguru batean, euskal literaturan, eta bar. Eta, nik irakurle asko gandik jaso izan dut, estimazioa, zure liburuekin eta jaso zutela zerbait berria, ezberdina euskal literaturan, baina zure kasuan zuk nola bizi izan zenuen, esan ezagun plazaratze hori edo ja 2020etan eta... Nik, klaro, idatzi, azkenean idazten asko lehenagotik, ez? Baina publikazioarena edo ni sorpresa harrapatu ninduen pixka bat zentzu horretan sorpresa horrek, ez? Ez dakit, niretzako Baiartzeko puinarekin atera nintzen plazara ez nolabait, hori 2020an, pandemiako urte arraro gura izan zen ere, gero zabalkunderako eta promoziorako eta oso sasoi arraroak ziren ez. Eta, karo, nik idatzi nuen aizpabiren arteko maitasun historia unibertsal bat ez, eta derrepente hori ez, hori iristen zitzaidan, ez? Nik uste dut asko, lehen hitz egin dugunarei lotuta, ez? Kanpora joan izanarenak egin zuela hori asko, ere, ez? Nire obra irakurri zenean parametro horietan, ez? Ez dakit, berez ez dut uste gaiaren atazkenean nahiko unibertsala zen, eta gero bazeukan hor simbolismoaren nintze egiten genuena, antropologi, ikuspegi antropologiko nola baiteko batekin, ez? Eta ez dakit, ni egia da sorpresa sartu ninduela, sorpresa horrek, ez? Eta horatzen dut hori, justo Miren Amuriezak egin zidan lehenengo elkarrizketetariko bat Ibaiartzeko ipuinari buruz, ez? Eta hori, esaten zidan oso diferente, ikusten zuela gauza diferente bat edo, ez? Eta niretzako oso nirea da, ez? Orduan nik nirea diferente ez dut ikusten, ez? Nik nirea niretzat daukat, ez? Orduan, ez dakit, sorpresaz bizi izan nuen, baina, polita, ez dakit, bai. Denbora aurrera doa, eta beste gai bat igual interesgarri zainteke komentatzeko, azken bolan ere, aipatzen diren euskal literaturaren eztabaidetan eta kezka horietako bat, izaten da, irakurtzaletasunaren gaia, irakurtzaletasuna oroar eta irakurtzaletasuna euskeraz. Entzuten da baita ere, argitaletxeek azken urteetan, tiradak eta jitsi behar izan dituztela,
Eta, bueno, kezka hori badago, ez, argitaratu izan da komunikabideetan. Ez dakizuen nola hurbiltzen zareten gai ontara, irakurzaletasuna, nola ikusten duzuen, zuen inguruan, literaturarekiko euskeraz irakurtzearena, eta bar, bueno, Joseba nahi baldin baduzu. Nire ustez, literatura izan da, nire ustez indartu zan burgesiaren zera zan, kultura zan 19. mendean, 20. mendean sozializatu egin zan eta liburuaren kultura hori, nire ustez ja mende honetan, bazterrean geldituko da, pantaileekin eta hori. Nire ustez gaur egun errealitatean, gu jarraituko idazten, nire bentsat ez dakit dago besterik egiten, baina novela, nire ustez momentu honetan, lehen, Flauberten novelan, Madame Bovary izan eroea, ezta? Baina, ja gaur egun novela bat idazten baduzu, eroea, edo zein taz izan da irakurlea da, eroea, duenean novela bat, eroe ez da Madame Bovary edo Sandokan, ez inor. Bai, nik ez dakit ez, eta azken aldian igual kontaktua daukadalako ere gazte jendearekin ez, eta bai, ikusten duzu, bueno, esperantza pixka bat ailegatzen zaizu, ez? Batzuetan galdetzen diezu, nik euskara klaseak ematen ditut, ez? Eta galdetzen diezu, azkenean, irakurtzen duzue, euskaraz, berdin zait, euskaraz gaztele, irakurtzen duzue, ez? Eta azkenenko klasean, 14, bueno, erdiak edo, ez? Erdiak edo esan zidan, oso irakursaleak direla. Eta aurpegi berdina jarri nuen, ez? Beste erantzun bat espero nuelako igual neuk ere, ez? Eta igual, esperantza gehiago izan beharko genuke, ez? Baina gero realitatea da zuk esan duzuna, ez? Baina azkenean, tiradak eta, ez? Eta ez dakit zuri entzun dizudan, Joseba, ez? Azkenean, edo ez dakit bat emati, ez? Igual, idazle gehiago dagoela irakurle baino, ez? Azkenean. Ez? Egia estadistikoa. Bai, eta, klaro, azkenean egia da, euskaraz, asko publikatzen dela, ez? Baina, klaro, gure ekosistema ere dena da, ez? Dena da, eta... Hor batzutan, jendeak esaten du, ordea, literatura beti izan da gutxiengo baten zaletasuna, ez? Alegia, ezotegari garen batzuetan gure, planteatzen dut, deabruaren abokatuaren egiten gutxi gora bera edo, baina batzuek esaten dute hori, ez, agian gure garaiari beti irutzen zaigula, begirada pixka pesimistago edo izaten dugula, baina atzera begiratuta, literatura beti izan dela gauza gutxi batzuen kontua, eta ez dakit horri nola... Bai, baina, 19. mendean burgesiaren kultura hortiz etorren. 20. mendean, baina orain nire ustez pantaila nagusitu da, ezta? Ikusten dut gazteen artean, ezta? Irakurtzen dute pila bat, baina Twitter eta, TikTok eta Twitter irakurrin behar da beti, eta irakurriko dute igual gu paino gehiago, baina beste formato batean, nire ustez tempo, ez dakit zelan deitu, baina tempo aldaketa bat gertatu da. Eta nire ustez lehen bazegoen lasai pentsatzeko hastia eta jendeak hartzen zuen denbora, nire ustez orain beste tempo bat inposatu da, da inor ez du aguantatzen 3 minutu gertaera edo irudiak eta ikusi gabe, ezta? Eta nire ustez pantailen velocidade hori, azelerazio bat dago perzesioan. Da teknologiak nire ustez aldatu egiten ditu gauzak. Literatura ere aldatu ingo da. Pentsatzen dut literatura joango da egokitzen
ahosko denboran erdiaroan ere trobadoreak eta zeuden, eta gero beste kultura bat inposatu zen Gutenbergekin, ez da? Ni uste doain pantailek literatura deitu daiteken hori, edo poetikotasun hori, beste pantailara bideratuko dela, eta hor dagoela mundu bat, beste mundu bat, ez da? Beste kultura bat. Bai, eta nik uste dut orain trantzizioan gaudela pixka bat, ez? Eta oraindik ez dakigula oso ondo, ez? Igual oso azkarrioan garela zentzu horretan, bat-batekotasun horretan eta pantailen oso azkarrioan garela, eta orain ari dira ikusten atzera pausoak eskola askotan eta ez? Zentzu horretan galdu egin delako, ikusi izan delako, nik uste dut Europa iparraldean egin daudela ikerketak, ikusi izan delako kaltea egin diola nolabait pantailaren garaipen horrek, ez? Ulertzeko, ez? Ulermen zentzuari eta, ez? Eta nik uste dut hori ikusteko daudela oraindik gauza asko, baina, egia da azkenean liburu bat hartzeak, ez? Eskatzen duela, eta plazerra dela, ez? Eskatzen duela lasai egotea, eskatzen duela esertzea denbora ematea horri, ez? Idazteak eskatzen duen bezala, baina denbora eman behar diozula, eta denbora eman behar diezula gauzei, ez? Eta liburuei denbora eman behar diezu, ez? Eta ez 3 minutuko, zeia 3 minutu eternitate bat iruditzen zaigu, ez? Bueno, igual ja iritsi da garaia, ez dakit publikoan hor badagoen irakurle eroerik edo eta kalderaren bat egin nahi duen norbait, eskualtza eta hortika mikroak egongo dira, nahi izan ezkero galderaren bat egin, jorratu den gairen baten inguruan edo nahi duzuenaren inguruan. Ez dakit dagoen, ez dut ondo ikustenik. Ez baldin badago, edo igual denbora pixkat emateko norbait animatzen den, aurrekoan aipatu del Izar Begoña eta Miren Amuriz aritu zila hizketan, eta baita ere aritu ziren hizketan, berein erreferente, azken urteetan, erreferente edo, gustora irakurri dituzten autoren inguruan, bereien kasuan aipatu zuten Andrea Breuren Panza de Burro. Ez dakizuen kasuan, azken urteetan edo, lehen Josebak aipatu du, gazteleaz, milaka autore gomendatuko dituzkeela, baina ez dakit azken urteetan bai zuen lanarekin loturik edo bestela ere baduzuen horrela, baditu zuen autore batzuk bereziki irakurri izan dituzuenak eta gomendatu nahiko zen dituzketenak edo... Bai, nik uste dute Andrea Breurena izan dela, ez? Panza de Burro izan dela hola nola baiteko, ez? Asko gomendatu den liburu bat egiten zuenagatik hizkuntzarekin, ez? Niri gertatu zitzaidan, orain dela pare bat urte joan nintzela Mexikora bidaia bat egin nuen, eta azken egunean edo hor liburu den da horrelako kafebreria batean, ez? Eta hartu nituen horrela 8-10 liburu, erosi nituen bertako, ez? Eta ez dakit den Valeria Luiseliren Desierto Sonoro, ez? Edo Clio Mendozaren Furia, ez dakit, niri iristen zait, igual hori, ez? Mexikotik, Argentinatik, Mariana Enriquez, ez? Badaudela autore batzuk oso gauza interesgarriak egiten, beraien violentzietatik, ez? Beraiek bizi izan dituzten violentzia, ez? Valeria Luiselek egiten du Mexikotik eta Estatu Batuetara pasatzen diren umeen, ez? Frontera gurutzatzen duten nola ume asko galdu egiten diren, desagertu egiten diren, ez? Eta horren historia bat horrelako road trip batean bitartez, ez? Eta gero Yuri Herrero, ez? La estación del pantano, horrelako liburu bat iruditu zitzaidan Mexikoko, oinarrituta Mexikoko presidenteak Benito Juarezek egin behar izan zuen bidaia batean, joan behar izan zuela Nueva Orleansera momentu batean, eta horrelako gertakari historiko bat oinarri hartuta, berak fikzionatzen du bertara joan behar izan zen egun horietan zer gertatu zen Nueva Orleansen, ez? Eta horrelako, ez dakit, beti daukate horrelako violentzia esto bat atzean, ez? Niri, ez dakit, asko irakurri duena eta asko
eman didana, edo oso referente izan ditudana azken 2 urteetan. Zure kasuan, Joseba? Azken zautu dudan liburu bat edo autore bat aipatzearren neska gazte espainol bat, Laura Casillas deitzen da. Bilbon egon zen hemen urte berri berreko unean, duela 3 aste edo. Eta horre dauka liburu bat, nire uste oso interesantea, deitzen da Arena en los ojos. Area begietan, Sahara eta Rifeko kolonizazioari buruz, etori. Eta baina poeta ere oso interesantea da, eta hori aipatu, Laura Casillas. Gero itzuli da parkatu ez, baina itzuli da euskarara ere, baina uste dute oso interesgarria ere Irene Solak egin duena ez, eta itzuli zaizkio 2 liburuak uste dute euskarara ez. Nik azkena irakurri nuena ere, biak nik nola da? Nik kantatu eta dantza egiten du, ez? Irene Solaren liburuak ere nik uste dut azken urteetan zer esan eman dutela eta jarraituko duela ematen, ez? Bigarren aukera bat, ez dakit beste galdera badagoen. Bai, hortxe dago bat. Arratsaldeon. Bai, Josebarentzat galderatxu bat. Egia esan, harritxuen jau entzutiak esa osela, itzulpenaren alde edo itzulpenaren esain alde, ez? Ez baina ez dut hori izan, Ez da Bai. Bai, kontua da. Esango dut, nahi itzulpenen alde nago, nire ustez itzulpena komunikazioa da, hitz egitea bezala, jakina, baina hori beharrezkoa da, baina hizkuntza batek dauka bere bizitza izan behar du. Euskara itzulpen sistema bat bihurtzen bada, ez dauka zera, eta nire ustez guk gure belaunaldiak atera zuen edo lortu da azkenengo 70 ona, jende pila batek egin du lana eta lortu da, euskara batua sortzea, idazkeraren 0 gradua, hizkuntza hori, da literatura hori, homologablea egitea hori, eta itzulpenari eskerri, eta itzulpena da komunikazioaren sinonimoa da nire ustez. Eta euskerak lortu behar du unibertsaltasuna, itzuli behar da, gehiago. Pegik esaten zuen, berak unibertsala zala eta mundu guztia irakurtzen zuela frantsesez. Hiperhizkuntza batek, hizkuntza nagusi batek hori lortzen dago, ezta? Txekieraz, mundu guztia txekieraz ipintzea. Euskerak ere hori lortzeko bidean dago, da hori beharrezkoa da. Nik esaten dudana, beste bada, hizkuntza bakoitza dauka bere dinamika, bere bizitza eta bere nukleoa. Hizkuntza bat oso zaila da mantenitzea gure baldintzetan, monolinguerik gabe. Galdu dugu monolinguea, galdu dugu euskeraz bizi den kolektiboa galdu ditugu, familia barruan gelditzen dira, frankismo hori gogorrenean bezala, giro domestiko batean, eta nire ustez, badaukagu egiteko beste zentzuan lana, ezta? Osea, itzulpenari begira egin behar da lan pila bat, ezta? Eta liburu bat idazten denean, ez da zertan begira egon hau itzulingo dute eta Alfaguaron publikatuko dute. Badaude 1000 gauza, zen nire ustez idazkera diferentea da. Beti idazten duzu norbaitentzat.
eta nire ustez euskeraz egitearen lehenengo interlokutorea euskalduna da. Ezta? Eta idazleek guk pixka bat hori aldatu genuen, zen nahi genuen euskera kulto universal bat eta landu, ezta? Eta ni ustez bide hori zabaldu da eta indartu da eta nagusi da, eta galdu aldugu beste partea, ezta? Eta ni bentsat merito handia ematen diet, guk egin ez duguna egin duten, niretzat harrigarria oraindik adibidez Bizkaian, edo Zuberoan, edo Benafarroan, ez dago nahikoa eginda dialektoaren eta euskera batuaren arteko lokarri hori. Eta niretzat harrigarria oraindik Bizkaian, jende askok dikotomia bezala ikustea dialektoa eta zera. Niretzat adibidez, momentu honetan, idazle oso importantea da Benafarroan Antxon Luku, ze lan idazten ari da, hori, euskerari begira, baina itzulpena posiblez den testoak eginez, ezta? Eta Garaziko, eta Mikuseko euskera, euskaldunentzat idazten, ez? Ulertzen didazu? Ez dut esan nahi bestea ezetz, bestea jakina, baietz, baina... Bai, eske niretzat itzulpen gintza oso garrantzitsua ez bakarrik komunikazio aldetik, baizik eta literaturan, euskal literaturaren aldetik, behintzat, hizkuntza gutxitu bat danez, eta munduan leku txikitsu baten ez, daukagunez, literatura hori munduan zabaltzeko. Naiz eta, badakigu itzulpen prozesuan, alderdi batzuk galdu egiten diren, baina behintzat, euskal idazliak, beste herrialde batzutan euren lanak behintzat itzulita eukitzeko, itzulita beste pertsona batzuk ere irakurrik alizateko. Ze pixkat utopia izango litzateke pentsatzea munduko pertsona askoak euskara ikasiko dutela eta euskal lanak irakurtzeko. Errealagoa da alderantziz pentsatzea, ez? Euskal literatura kanpoko hizkuntzetara itzultzea. Horregatik izan. Eskerrik asko. Denbora bukatu zaigu eta beraz hemen utzi beharko dugu. Eskerrik asko guzti hona etortzeatik, eta eskerrik asko Joseba, eta Oiane, eta beste bat arte.